Ni buruti pasitzaiten aurreneko gauza. Kemarron izan zen, egitan. Xeran ez ginoen ulertzen txobera horien, zer, kantua egingo dugu? Zer eginen dugu? Egia da, asko motibatzen indula bereziki beste artista batzukin kolaborazion lan hau iteak, eta noski ahotsa jartzeak olako, ziklo amaiera bati. Eta ez dakit galdera entzutuko dion, baina nik bai grina antikapitalista bat. Zukeldu bat, nik beste bat, oraina bilatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Zukeldu bat, nik beste bat taia bagea lau, Peterdi izatearen hori dator nik ustete Alberto Inurrategi bere garaien esantzun esaldi baten gandik, nik behintzat hortik ezautzen dut, eta beha esaten du mendin, persona bat ez dela bat bea izatera iristen bat bakarrik. Eta bi berriz, bi terdi diela, bi baino gehiago. Bizitzen aigean testu inguru hontan, ondokoa, laguna, familikoa, bikotea, edozein, egoera zaurgarri baten edo ez egon, uste dut, elkarrekin, askoz ere gauza aberatsagoak sor litezkela. Eta nik uste ere auzolana aparte, musika horrek markatzen duela eguneratze bat, bai estilotik, bai atortxu bukatzen da, badira bere jasoiak, baina bojoka ez da gelditzen.